Gurekin daukagu Ixone Santa Maria, zinea.euseko kritikaria hasi berria, hau da zure lehenengo esperientzia. Bai. Aurten. Eta zumoz izara bizitzen. Oso ondo. Esperientzia paregabekoa, baino zaila ere bai niretzat ze hori. Lehenengo esperientzia izan da, ba bueno. Da, ez dakizu oso ondo nola mugitzen. Bueno, orain arte pentsatzen dut zinemaldian bisitari ere egongo zinela noski. Bai, baino gutxi. Filmen bat horrela solte ikustea, baina ez dut aukerarik izan. Gazte paimaian parte hartzeko edo horrelakorik ez, baina bueno. Bueno, eta... Aurten ja, atopera. Atope. ze pelikula ikusi dituz orain arte gustoko izan dituzunak edo? Gustoko izan ditut, batez ere bi. Lehenengoa Druk izenekoa, Danimarkarra. Esaten genuen inglesezko tituloa Another Round of Canada. Another Round, bai. Eta sorpresa izan zen iretzat egia esateko, ze azken finean da lau tiporen historia, lau gizonen historia, baino oso divertigarria eta uste dut zuzendariak oso ondo hartzen diola neurria gaiari, bueno, alkoholismoaren inguruan eta hasieran umore puntuarekin, baino gero pues azkenean alkoholismoaren adikzioa azpimarratzen du, onarpen soziala ere bai eta zinemaretoan ere nabaritzen zen. Zuzendariak zer nahi zuen eta zer jasotzen genuen guk. Ez da oso gizonei buruzko zerbait? Bada. Bai, baina iruditu zitzaidan hain agerikoa gizonen gauza dela, kritika arrakala ere baduela hain zuzen ere horregatik. Gizon hauek haien emakumeekin adibidez, osea, emazteekin daukaten harremana oso agerikoa da, oso misoginoa dela, eta haien ardura gabekotasuna nabaritzen da, pio bat. Orduan alde horretatik uste dut igual, hain agerikoa izan da. Nahita dela, alegia. Hori uste nahi dut. Eta besterik? Bai, beste bat izan zen, Carolina Moscoso txiletarraren Bizion Nocturna. Nahiko berezitxoa filma, baina gustatu zitzaidan. Igual ez da... Berezitxoa esaten dugunean, zer nahi dugu? Da, bueno, berak bortxaketa bat, bueno, bortxatu zuten, eta horren inguruan eraikitzen du kontakizun bat edo dokumental moduan, eta berak grabatutako zatitxoekin batzen ditu. Gustatu zitzaidan, bortxaketari buruz hitz egiten denean zineman, iruditzen zait askotan jotzen dela biktimaren sufrikariora, edo morbo bide batera, eskinen soka bilatzen da eta hori ezetze guztetzen. Baina Carolina Moscosok egiten duena da kontakizun oso batera ikitzea, bizitzak ere nola jarraitzen duen jakitea, baina erantzunaren bila ere bai eta justiziaren bila ez dakit, baina amorruz hitz egiten du eta hori guztetu zitzaia. Eta amorru hori islatzea zinemara ez da oso horreza izango? Ez da oso horreza bai. Eta, bueno, azkenen berak bere bizitza esposatzen du, bere intimitatean sartzen gaitu eta uste dut bide ona dela hori ulertzeko beraren nola egiten dion berak aurre jasan dako ari. Beraz zinea terapia modura hartuta? Bai, bai, desde luego. Eta berak zentzu horretan oso oso daitegu. Eta, aipatu duzu baita ere lehen japonez bat? Bai, Sato izanekoa da zuzendaria, Any Cry Babies Around deitzen da filma. Any Cry Babies Around? Bai. Ez nuen egin beste gozatu, uste dut filmaren bildura ere oso polita dela. Bueno, japoniarrek zaintzen dute asko irudia, ez da... Tempo horiek eta isiltasun asko. Eta tibuak badaki zer egiten duen, barruko planoak dira super zainduak, dena txukun-txukuna jarrita, eta kanpokoak lokalizazioak eta dira, guau, zirrara garriak, osa. Baina, hain polita da, hain ederra, hain zaindua, niretzat kontakizunetik ateratzen zaituela. Eta gero ere, dara bien historia ez da... Ez da oso importantea. Ez daukan manian dirik, bai. Gero ere, bueno, betiko historia, ez gazte bat, ardurarik gabekoa, emakumea, bueno, emaztea usten duela eta hortik badala. Zerbait gertatzen delako eta erritu bian badalako. Baina baita ere, hori, betiko historia, baina polita. Bai, estetika eta kontakizunaren arteko horreka hori askotan zaila da, ez? Hori da. Eta nire ustez ez du lortzen
Baina ezin da aztu irudien bitartez komunikatzen ari zarela, orduan importantea dela, zemezu ematen duzuna egin bitartez. Hori da. Eta, azkeneko goren bat? Ba, Akelarre ikusi nuen, egia esateko gogo handiak neuzkan Akelarre ikusteko. Sari garria dela, uste duzu? Nik uste baietz. Eta horretaz aparte, zinemaretoetara llegatzen denean uste dut harrera oso ona jasoko duela. Horrela publiko orokorraren partez, así que gustatu zitzaidan. Trailerra ikusi nuenean, egiak tente jarri zitzaizkidan. Orduan hori ja prest negoen filma ikusteko. Eta asko gustatu zitzaidan. Bai, argazki laritza lana Javier Agirrek egiten duena, primerakoa da, oso ondo dakite zer egiten duten. Eta kontakizunaren aldetik ere niri beldurra ematen zidan, hainbeste bilatzea igual feminismoari edo ginoren bat egitea, azkenean kontakizunarekin apurtzea. Baina nik uste neurria oso ondo mantentzen dutela, eta bueno, ba, zuzendariak berak esan du film politikoa dela, ez, berri irakurketa politiko bat egin nahi duela, baina ez dut uste gehiagizkoa denik edo hor galtzen denik. Orduan gomendatzen duzu? Gomendatzen bai, duzu? Asko. Vale, son da. Ba, mila esker etortzeagatik, Ixone. Zuei. Beste baten ere etorriko zara, berra. Bai.